Gure hizkuntza ez dago hila, Euskaldunak bagara 750.000, horietatik gehienak Euskaraz hostillaik kontsumitzen ez dutenak, orain argirakigu zenbatek Euskaraz kontsumitzen du 4 euskaldunetatik batek. Non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun, benga armairutik atera ditzagun. Ezagutu arren Euskaltel eta Euskalokela, baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo boteaz, baina hause da daukaguna. Ez badugu egiten egin dezakeguna, eta gauza bat daukat esan beharra. Euskara sortzen den guztia ez da kakazarra. Zatoz eta esaidazu behingoz, zein liburu irakurri duzu euskaraz azkenekoz. Ez banabil gaizki, seguraski, igual izango da makilak iski. Ezagutzen ditugu Euskaltel, Euskalmet eta Euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pitxopoteaz. Nahi baduzu zerbeza batekin irakurtzeko plana, hartu Fermin Etxegoienen autokarabana. Bihurtu nahi baduzu literatura egia, hartu Miren Agurbea beren kristalezko begia. Baztertu dudak, baztertu mugak, lehen esaldia irakurtzetik aldatzen dira ohiturak, eta jainkoarren entzun euskarazko musika arren, Pascal Irigoyen ezpada txuma murugarren. Gure musika jarraitzeko derrigorrean, instalatu badok APP-a mugikorrean. Ezagutzen ditugu Euskaltel eta Euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxopoteaz, non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun, benga armairutik atera ditzagun.